Kaixo berriazale, duela ordu pare bat abiatu naiz Berlindik Sasnitzera, Agirre lehendakariak 1941ean egindako ihesaldiaren erreplikaren lehenbiziko etapan. Momentuz lasai doa guztia, baino adi-adi nago sikario bat segika dudala badakidalako. Einen Moment! Nicht so schnell! Bitte! Ihr könnt doch nicht einfach ohne mich abhauen! Wartet auf mich, du! Baltikoan dago Sasnitz, Rügen irlatze ginean. Agirre auto ziritzi zen Sasnitzera, bigarren mailako errepideak erabilita. Ni tren hartuta noa, garraio publikoa ekintzekin defendatzen delako, ez hitzekin. Hau esan da, oso jasangarri sentitu naiz, baina batzuetan garraio publikoa garraio ez oso jasangarri ere izan daiteke. Olimpiar jokoek Rioko hiritarrei ustez utziko dien ondaretako bat, metroko linea berri bat da, lau zenbakiduna hain zuzen ere. Ez du ibili dira ura rematatzeko. Eta lehiaketak bukatu arte, atletek, voluntarioek eta sarrerak dituztenek bakarrik erabilial izango dute. 2.500.000 euroko kostu izan du laugarren lineonek, 2011ko aurrekuntaren bikoitza baino gehiago. Obrak burutu dituzten enpresetako biren arduradunak ikertzen ari da Brasilko Polizia Federala, ustez politikariak erosteagatik. Bitartean, obra honek eta beste guztiek eragindako odolusteagatik, kalamitate egoera iragarri behar izan zuen pasaren astean Rio de Janeiroko estatuak. Eskola eta erietxetan murrizketak eman dira, eta Brasilgo gobernuak berak iragarri du datorren urteetan gastuak berriz gutxitu beharko dituela zorrei aurre egiteko. Gauza jakina da, hiri antolatzaileetako bizilagunek Olimpiar Jokoak gozatu baino sufritu egiten dituztela. Greziako gobernuak 10.000.000.000 euro gastatu zituen 2004 begira. Urte gutxi pasa eta erreskatea eskatu bere izan zuen zor publikoa ordaindu ezinik. Pekinen, 1.000.000 lagun baino gehiago etxegabatu zituzten 2008ari begira. Marrilena, are okerragoa da, hiru hautagaitzetan 8.000.000.000 utzi zituen alfer alferrik. 4.000.000.000 katilu relaxin kafe con leche, relaxin kafe con leche bakoitza 2 eurotan baliaztatzen badugu. 2024ko jokuak antolatzeko lasterketan azken 5en artean sartu bazen ere, Hamburgok uko egin zion azkenean egitasmoari. Erreferenduma egintzen irian eta biztanlegoaren gehiengoa gastuaren aurka azaldu zen. Hamburgok badu zerbait amankomunean Riorekin. Azken honetan ere, inkesten arabera, Olimpiar Jokoi errefuxa nagusitu da eragin dituen buruko minengatik. Diru publikoa esku pribatuetara modu ilunean pasatzeko mekanismo erraldoi bilakatu dira kirol lehiaketan handiak. Jasangarriena ez bairik gabe guztiei boikota egitea litzateke. Hasi gaitezen 2020an Tokion, hori bai, ni Eneko Iztelleria eta Imanol Magrorekin Copacabanan Copacabana hartzeko desiatzen dago eta. Sentitzen dut, baina txistea egin behar neukan. Aio berriazale.